Joseba, ongi etorri, JAF aldizkarira. Eskerrik asko ideia. Bueno, eta hasteko eta behin, jakin nahiko nuke hau nik daukaten zalantza bada. Ez da bakit beti galdetzen dizutela, baina beste era batetara galdetuko dizut. Zuzertzara, marrazkilaria den arkitektoa, edo arkitektoa den marrazkilaria, marrazkilari arkitektolaria ez dakit nola esan. Zuk esan, zuk arkitu. A ber, esango nuke naizela arkitektura ikasketak burutu zituen marrazkilaria. Ze esatea arkitektoa naizela titulua aukitzeatik bakarrekan, pixka bat agian gehiagizkoa dela iruditzen zait. Arkitektoa da arkitektura egiten duena, eta nik titulu atera nuenetikan ez dut arkitektura ezertarako jorratu, beraz, nire burua marrazkilari kontsideratzen dut. Ez ilustratzaile, marrazkilari? Bueno, gustatzen zait marrazkilari hitza, ze horrek biltzen ditu pixka bat kontzeptu asko, komikilaria naiz, ilustrazioak egiten ditut, agian gehiago nator komiki mundutik ez da, baina gero egunerokoan ilustrazioan da agian lan gehien egiten dudana. Orduan, niretzako marrazkilari hitzak denak biltzen ditu, ze azken finean denak marrez egiten ditut, kolore mantxekin baina gehiago, orduan marrazkilari hitza gustatzen zait. Eta, bueno, Josebinski bezala ere ezagutzen zaitugu. Nondi dator? Nondi dator? Hori dator naizela familia handi batean gazteena. Nire ama 8 nahi arreba, nire aita 3 ziren, eta lehengusu guztien artean ni naiz gazteena, ordan jarri zizkidaten munduko diminutibo guztiak. Eta horietako bat, nire ize batek berezik esaten zidan asko Josebinski, edo Josebiski, edo Josebiski, edo nahi duzun bezala, eta nik uste hortikan gelditu zela pixko bat, lagunak hasi ziren horrela deitzen ere bai, eta hortikan hartu nuen. Eta, bueno, txikitatik zenuen marrazkilaritzarako edo marrazteko, bulkada, grin hori? Esango nuke gertatzen zaigula marrazkilari guztiei gauza bera. Galdetzen diguzue sarri, ezta? Noiztikan marrazten duzu? Denok bezala, txikitan txintxo egoteko arkatza eta papera eta egon horri xilikan, arezki hostik. Gertatzen dena da, marrazkilariok ez dugu utzi, bihurtu dugu afizio lehendabizi, gero ofizio, eta jarraitu dugu garatzen gure habilidade hori, baina betidanik. Eta komikizalea ere bai, txikitatik? Bai, esango nuke komikizaletasuna aitak sartu zigula, anaia eta bioi, txikitan irakurtzen zizkigun oheratzerakoan, ipuinen ordez Tintinak eta Asterix eta Obelixak, beraz, erruz gustatu behar zitzaizkidan komikiak, esango nuke baietz. Eta hortik, adibidez, aipatu dituzu bi horietatik, ez da? Tintin, Asterix eta Obelix, klasiko handiak. Horietaz gain, pixka bat zure gaztaroan edo zeintzu markatu zituzten? Naiz oso originala. Oso txikitan asko gustatzen zitzaidan Mortadelo eta Filemon. Asterix eta Obelix eta... Superhumor. Superhumor, baina superhumor barruan Mortadelo eta Filemon. Zip-zap eta hauek ez zitzezkidan bat ere gustatzen. Pijo batzuk egiten zitzezkidan, ja ni txikian nintzela ere. Baina, bueno, noski Tintinak eta Asterixak asko gustatzen zitzezkidan, baina ja nire diruz erositako lehenengo komikiak suposatzen dut Dragoi Bolak izango zirela. Ze, marrazki bizuinetako seriaz aparte, berez komikia zen, tamalez euskeraz etzen kaleratua, beraz nik Dragon Ball erosten nuen, baina, bai. Eta handik amadator. Ikusten zen ditu marrazkia bizidunak ere noski, ez da? Ezin zenuen ez ikusi. Gure belaunaldian, nahi baldin bazen nuen elkarrizketarik izan, zeran, jolas garaian, ikusi behartzen nuen. Eta gainera zen, Dragoi Bola gabeko egun bat oso egun tristea zen. Bai, ez da? Futbola jartzen zutelako, edo gurasoen nahi zutelako pelikularen bat ikusi, edo... Bai, gaina nik uste belaunaldien artekoa, ze guretzat ere berdina, gure izan zen Dragoi Bola, gero zuek ezakit Dragoi Bola Z, edo... Ez, ni argatu Dragoi Bola baita ere, bueno. Ematen duna, baina adinantzekoagoak izango ditugu. Ez dut uste. Ez dut uste. Bueno, esan duzu, txikitatik zaletasuna, gero zure hobi edo zaletasuna bihurtzen da, eta noiz bihurtzen da, edo noiz izaten da aldaketa hori, hau da, zuk esaten duzuna, bai? Oso ondo, arkitektura ikasten dut, baina marrazkilaritzatik bizi nahi dut. Nik uste ez dudala nire buruari inoiz esan hori, marrazkilaritzekan bizi nahi dut. Bai esan nion nire buruari ez diot marrazteari utziko. 18 urterekin aukeratu arazten digute, 17-18 urterekin, karrera bat egin behar balin baduzu. Eta nire duda zen arte ederrak edo arkitektura. Familian arkitekto asko zeuden, eta orduan banekien zertzen arkitektura, baina ez zegoen artista edo margolari edo horrelakorik. Eta orduan enekan eredu bat esaten ahal nuena, hori bada bide bat egin dezakedana. Orduan, pixka bat egin nuen gauza segurua edo,
arkitektura aukeratu nuen, baina nire gure esanen, baina ez dut marrazteari utziko. Eta azkenean batak bestea gailendu zuen, ze arkitektura egiten nuen bitartean hasi nintzen berriarako matraka suplementuan umore zintak egiten, eta nabarra, eta horrela. Eta noiz bilakatu zen edo, noiz badukazu halako mugarrin bat edo, zeinek esaten duzuen, bueno, hemen lan honekin edo momentu honetan bihurtu nintzen edo marrazkilaritzatik bizitzen hasi nintzen. Segurazki autonomotan alta eman nuenean. Baina egia da. Asko kostatu zitzaidan arkitektura karrera bukatzea, karrera mailako proiektua asko luzatzen da karrera horretan, eta horrekin bakarregan egon nintzen 4 urte, tarteka egiten eta horrela, eta azkenan entregatu nuenean, horren ondoren eman nuen alta autonomotan, eta ja eguneko egun jarri nintzen marrazten, eta hasieran nahiko justu baldin bazen ere, oraindik ere ez oso lasai, baina esan dezakegu orduan izan zela benetan profesionalizatu nintzen momentua. Erritu iniziatiko bat, ez da? Derrigorrezkoa dana edo. Eta esan duzu, arkitekturan, bueno, batek baino gehiago pentsatu dezake, ez da? Badaukala marrazkilaritzarekin zer ikusirik. Zuk halako uztarkateran bat edo ikusi zenuen hor, batak bestea elikatzen zuenik? Beste arrazoietariko bat arkitektura aukeratzeko, ez bakarregan inguruan arkitektura asko nituela, izan zen, kontsideratzen nuela marraztea erraminta bezala erabilgarria zela arkitekturan. Eta egia esan hala zen, kontutan hartu, lehendabiziko 2 urteetan, astean 8 ordu egiten genituela marrazketa, estatuak, kalera atera eta eraikinak, zen marrazketa puro bat, ez? Eta oso ondo etorri zitzaidan, gero beste alde txarra edo B aldea zen, matematiketan eta fiziketan hori bezain ona eskatzen ziatela izatea, eta beti izan naiz oso txarra, orduan batekin borkatzen ez zuenak, besteakin borrakatu behar izaten zuen. Eta, bueno, orduz geroztik esan duzu, hasi zinala, egunkaria, matrakan hasi zinala, orduz geroztikan Gazte Zulo Xabiroi, gerora esan nahi dut, azalak egiten, disko azalak egiten, zerrez, ez da, gaztetxo ikastaroak ematen, argian, larruneko portada hoiek, kamisetetan ere ikusten zaitugu, liburuak ere egiten ere bai, eta hori gutxi ez, eta jasaldiko kartela ere bai. Aurtengo jasaldiko kartela ere bai. Zer ez dezu egin edo? Zer ez duan egin? Oso gutxi egin dut animazioa, adibidez. Dudik gabe, saiatzen ez ahalik eta esparrorik zabalenak jorratzen marrazketaz bizializateko, ez da? Baina beti geldituko dira gauzak enezela iristen. Ez dut egin grabatua ez dut egin, pintura ez dut egiten, oleoan eta horrela. Formatu askotan ateratuko diren marrazkiak egite ditut, baina normalean oso teknika antzekoekin. Eta iruditzen zait garrantzitsua dela, hontaz bizitzeko nire ustez behintzat, moldagarria izatea. Enkargu mota oso ezberdinei baietz esan alizatea, asko oso espezifikoa balin bazara, ez dakit ze fama mota lortu behar duzun, hori bakarrik egiten bizializateko. Eta, bueno, jasaldiko enkargua, nola etorri da? Hori izan zen, karambola txiki bat, kontaktu honak eukitziak daukana. Egon nintzen hemen, eraikin hontan dagoen Kutxaenea izeneko zean, koborkin moduko bada kutxa daukana, eta bertako burutariko batek proposatu zidan nire izena eman nahi ziola jasaldiko burutariko bati, egiten bai dute urtero olako barne lehiaketatxo bat, 4-5 marrazkilari edo diseinatzailerekin, hortikan aukeratzeko kartela, ezta? Eta izenak eskatu zizkien jasaldikoak Kutxaeneakoari, eta nerea ere ematea proposatu zen, da nik noski nola ez. Eta egin nuen proba eta azkenan ere aukeratu zuten. Eta egia esan nuen usten azkenan ere aukeratuko zutenik, ezakit ikusi zuen kartela, baina ez da ez maskarillarik agertzen, ez jendea ez dago 2 metroko distantzian. Ez, dana dantzan daude, oso ondo pasatzen. Badirudi metafora ulertu dutela eta ez direla galditu bakarrekan irudian agertzen denarekin. Eta nola, hori nahi zenuen, zer nahi zenuen adierazi horrekin? Bai, a ber, tokatu zitzaidan hori marraztea itxialdiko 2. astean esango nuke. Eta orduan denok ginen ateratzeko izugarrizko gogoekin, eta suposatzen dut hori islatu zela baita ere kartelean. Atera, festa, kolorea. Estanda hori ez, pixko bat, kolorea, zuk esatu duzun bezala. Eta gero ja, badaude, aspekto formalago batzuk, nahi nuen sartu Donostiako zerbait, olatua hortikan,
eta jazzaren zerbait, instrumentoak, eta pixko bat, hoieia dira, enkarguak bere jartzaizkizun eskakizunak, ez? Baina inspirazioa hortik antzetorren, itxialditik atera nahi izatetik. Azken hilabeteetan, azken urteetan esango nuke, ezta? Zure izena eta zure marrazkiak batez ere, toki askotan aipatu dugun bezala, ezta? Toki desberdin eta ez bakarrik esan nahi dut paperean, izan daitezke formato desberdinetan, ez komiki edo ez du erreza izan behar, izan ere, zuk esan duzu bezala, ezta? Diversifikatzea ere garrantzitsua iruditzen zaizula, marrazkilaritzatik hemen bizitzeko. Hemen eta edozein tokitan baldin badaude adibidez horrelako komik industria handiak, komikitikan bakarrekan bizitzen alko zara segurazki, Estatu Batuetan edo Japonian edo Frantzian. Baina niri tokatu zaidana da, bada norberi izaerarekin dijoan zerbait. Nire buruan nahiko pertsona kreatiboa kontsideratzen dut, eta orduan gustatzen zait proiektu ezberdinetan parte hartzea eta gauza berriak egitea, eta orduan askotan proposatu izan didatenean gauza berri bat, baietz esan izan dut 2 aldiz pentsatu gabe, gero da mutu izan naiz, baina horrela joten zara ikasten zerbait, zerrez, eta ikusten duzu arlo batzutan erosoago zaudela, hasieran argiak proposatu zidanean azalak egitea oso larritasuna handiz edo oso serio hartu nituen enkargoiek, ze argiak beti oso gai serioak jorratzen ditu, eta ez nuen hanka sartu nahi. Eta orduan lan handi hartzen nuen, eta nik uste joan ezela pixkanaka tono bat aurkitzen, egiteko modu bat, eta orain gustora nago. Baina, argian egin dudan bideo horren nik uste balio izan didala baita ere, marrazki puntualetarako, komikia alde batera utzita, edo ipuinentzako ilustrazioak alde batera utzita, gehiago direnak kartelak edo diskazalak esan duzun bezala eta horrela. Hoien ere estiloan ikuste bilatu dudala argiarentzako, edo zehazkiago esan da, larrunentzako azaloiek egiten. Eta badukazu tokire bat, edo lanen bat gustorago, edo momentu honetan zu gustora sentitzen zarena? Gustorago, esan nahi dut. Gustoren sentitzen zaren, edo gustoren egiten den lana da, baldintza honetan egiten dena. Alegia, soldata duina eta behar den denbora uzten dizutenean. Tamalez hori ez da sarri gertatzen, beraz gustoren egiten dituzun lanak dira agian kreatiboki zeo zer aportatzen duzula sentiarazten dizuten horiek, ezta? Gero, hartzen baldin badugu, lan bakoitzaren prozesua bere osotasunean, agian prozesutikan gaur egun gehien disfrutatzen dudana da pertsonaien diseinuarekin. Orain, edo komiki luzeagoak egin ala deskubritu dudan gauza bada, eta lan horrekin oso gustora sentitzen naiz. Baldintza duinak aipatu dituzu hain da gutxi, nola ikusten duzu marrazkigintzaren egoera Euskal Herrian? Esan duzu toki batzutan beste merkatu badagola, ez dut uste gure kasua edo Euskal Herrian edo Frantzian edo Espainian dagoenik, ez da? Frantzian bai. Frantzian badago komiki merkatu handi bat, Europako handiena, eta orduan mugaz alde hontako askok bilatzen dute lana Frantzian, ezta? Baina, esan izan da, marrazkilaritzaren egoera, baina gehiago komikiarena espezifikoki boladan dagoela, eta esango nuke horrela dela, azkenengo 5 urteetan gutxi gara bera, urtez urte joan dira euskarazko komikiak bikoizten, edo izugarrizko goraka bat izan dute, zenbat kaleratu diren. Orokorrago hartuta, marrazkilaritza orokorrean esango nuke mundu osoan agian moda bada, edo agian, ez dakit nondik datorren, baina apreziazio hartzen joan den gauza bada, orain jendeak hobeto baloratzen du, eta ez dakit agian Euskal Herria pixka beranduago iritsi da, ez dakit. Baina, bai, badago zerbait, gero eta gehiago ikusten ditut, adibidez, sare sozialetan jende asko, amateurrak, ez profesionalak, haien marrazkiak zintzilikatzen, marrazkilari jakin batzuk gero eta fama handiagoa daukate, boladan dago, eta orduan horrek Euskal Herrian ere badu bere eragina, eta hemen ere, gero eta egoera hobean gaudela. Baina oraindik duintasunez, baldintza duinetan lan egiteko... Borrokatu behar da, etengabe, eta ezin duzu guardia jetxi.
askotan izaten da borondate onenarekin, baina editore batek edo lana eskaintzen dizun batek agian ez daki ondo zeintzu diren baldintza duinak eta eskaintzen dizuna, zuk tokatzen dizu zuri esplikatzea, begira hau eta batzuk esaten begira, bale, edo bestatzuk, aio. Baina da eguneroko borroka bat. Baina suposatzen dut marrazkilari bezala autonomo, sorkuntzaren munduko autonomo gehienik gertatuko zen gauza da. Igeltzeroi eta elektrizistei ez dituzten beste gertatuko zaienik, ez dakizatik denok oso barneratuta daukagu irtera soila pagatu behar dela, guri bilera bat ez digute inoiz ordainduko adibidez, baina, eguneroko borroka bada. Eta koronavirusaren krisia, beti krisian gaudela badirudi, ez da, kultura edo, honek ere ekarriko du bere infrentzua. Ekarriko du, ez hainbeste, marrazkilarien kasuan ez hainbeste momentuko lanengatik, ze azken finean etxean egiteko lanak dira gureak, ez hainbeste jendearekin. Orduan jarraitu dugu lanean, baina beldurra dugu, azkenen urteetan lortu ditugun laguntza eta subentzio eta proiektu publikoak eta abertzen gertatuko den horiekin, etorriko diren mosketa, seguraski etorriko diren mosketa engatikan. Orduan ikusiko dugu. Orain gozo hor gaude, adibidez musikaria baina bez seguraski, baina luzera begira ikusiko dugu. Horra aipatu duzu, eta hor badaukazu baita ere gaur ekarri duzun txapa bat, Kabiene, Usurbilko, ezta? Zea bat? Autonomo txikien elkarlan gunea. Hori da, ezta? Ze garrantzitsua da baita ere elkarlan hori eta babesa bilatzea, ezta? Bai, eta hau noski ez bakarekan marrazkilari edo sortzailentzako, hau autonomo txiki guztientzako. Hau izan zen proiektu oso polita, Usurbilen bizi ginen autonomo talde bat bildu ginen, eta bilatu genuen lokal bat etxetikan ateratzeko, denok etxean lan eginda naskatuta ginen, ordan lokal horretan konpartitzeko interneta, argia eta horrelako gastu guztiak, eta aparte, nahiz eta sektore ezberdinetakoak izan, deno ditugu antzeko arazoak, fakturazioak, DNI elektronikoa, kliente honek ez ditu ordaintzen, ez dakiz zer, kafe orduan terapia. Etxean bakarrikan egin ezin dituzun gauza horiek, Kabienen bata besteari laguntza ematen diogu eta egia esan oso harro gaude, azken finean autogestionatua denez, denon artean, partaide guztion artean egindako gauza bada eta lortu dugu oso giro polita. Oso ondo. Esan dugu, zuek oraintxe aipatu zuen gauza bat etorri zait burura eta da etxetik atera nahi genuelako eta koronavirusa jende guzti etxera bidali zuen. Zuek hor zer esate zuen, ikusi orain guk zer egiten zer gertatzen zitzaigun, ez da? Horrela hausnarketa bat badago, ez da? Etxean batzuk behar bada esaten dute etxean lan egiten dutenak, alferrutxak direla, edo ez dakit, pixka bat, ulertu hauak sentituko zineten, ez da? Bai, nik uste orain jendeak ulertu dela zezaila den konziliazioa etxetikan lan eginda. Etxean zaudenean beti dago zerbait egiteko, bada arropa garbitu, hurrengo eguneko janaria egin, edo dena delakoa. Konziliazio hori errazteko oso gure iritziz behintzat oso garrantzitsua da bizitzako bi arlo horiek bereiztea. Segurazki orain jendeak hobeto ulertzen gaitu. Baina aparte, niri askotan gertatu izan zaidana, pasan dituen urteak etxean lanean, eta adibidez orain jazaldiko kartelarekin egunkarianetan agertu naizelako, bizilagunen batek esan dit, egunkarian ikusi zintudan, eta ni artean pentsatzen. Esaldi horren atzetik di joana, beraz, zeu zer egiten duzu etxean zauden denbora guzti horretan? Ez zera alperputza bat. Balio bat ematen zaizu, egunkarian ikusi zaitxulako, ez da? Baina, etxeko lana beti oso izkutuko da, bai. Ados. Aipatu ez du pixka bat, lan prozesuak nahiko nuke pixka bat gehiago ezagutu, ez dakit nola pixka antolatzen dezu adibidez, jazaldireko kartela, edo izan daiteke komikio liburua edo litzea, nola antolatzen zea? Zein da zure prozesua? Nahiko mekanikoa da. Ezin naiz egon horrela inspirazioari esperoan sofan botata, ez da? Izaten da, enkargo bat iristen denean baditu bere ezaugarri batzuk, eta moldatu hartzara ezaugarri horietara. Askotan ezaugarri horiek berek ematen dizute nondik tira, nondik hasi asmatzen, eta pixka bat normalean egiten duana da horrelako kontzeptu lista bat, gaiak edo iradokitzen dizkidan irudiekin,
Eta gero, joaten naiz normalean irudiak bilatzera. Bai gustatzen zaizkidan beste marrazkilariei begiratuaz, ikaragarri pila kopiatzen dut. Ez plagiatu, ez kalkatu, baina kopiatu bai. Hori arkitektura karreran ikasitakoa da. Ez pentsa zaretenik Miguel Angel kopiatu ondo egiten duenari, horrela asko ikasten data. Beraz, kopiatu eta gero inspirazio multzo horretatik ja ateratzen dituzu faktore batzu, jaten zarela forma ematen, zirriborroak egiten, hasieran arkatzez, gero tintaz eta gero normalean kolore ordenagailuarekin ematen dut. Adibidez, komiki edo novela, edo ez dakit nola ditzen diozue badauka izen bat. Novela, eleberri grafikoa. Barkatu, hori gaizki esan dut, eta... Komikia. Eleberri grafikoa... Joan ama izen, prozesu ez da berdina izango. Bueno, gidoia hartzen balin baduzu, enkargua bezala, badauka antza, pixko bat. Bakarregan agian prozesua luzeagoa dela eta ditula etapa gehiago. Komiki batean, lehen aipatu izan bezala, badago fase bat dela pertsonaien diseinua. Azken finean, lehendabizi egin behar duzu lanketa bat, bai pertsonaiena, bai agertuko diren eszenatokiena. Gero, komikian zehar koherentzia bat mantentzeko. Komikietan garrantzitsuena da irakurrete erraztasuna. Beraz, binetatik binetara pertsonaiak itxura aldatzen baldin badira, pertsonaia berak oso zaila da historia jarraitzea. Garrantzitsua da lehendabizi ondo erabakitzea ze itxura izango duten. Eta lehen esan dizuen bezala, orain horrekin disfrutatzen dut gehien. Agian komikitan hori da pixko bat ezberdintzen duena eta planifikazio gehiago eskatzen duela. Eta nola hasten zea marrazten? Hasten zea arkatzarekin, ordenagailuan hasten zera, zirriborroak egiten? Gero eta gehiago marrazki puntualentzako zuzenean ordenagailuz egiten dut lan, ekipoa ere hobetu dudalako eta badauzkadalako orain oso erraminta erosoak, baina tradizioz beti egin izan du lehendabizi paperat arkatzen hasi zirriborratzen, bozeto asko egin, komikietan orrialdearen forma erabakitzeko oso bozeto txikiak, gero handiago bineta bakoitzan barruan agertzen dena zehaztuta, gero hori garbira pasa arkatzez, gero hori entintatu dela dena errepasatu tintarekin, gero hori ordenagailuan sartu, eskaneatuta, eta azkenik, esan dizudan bezala lehenago, kolorea egiten dut horrelako pantalla digital ukigarri batean. Dela, galdetzen dut, nola dituzu arkatzez edo ordenagailuz? Beti egiten dut arkatzez, gertatzen dena batzutan dela paperean eta bestetan pantailan. Da, arkatz digitala ditzen diogu. Azken finean, normalean hasi eskuz eta bukatu ordenagailuz. Eta zerk erakartzen zaitu gehiago? Zuri beltzak, koloreak, bakoitza bere tokia dauka? Lehenago esango nizun dudik gabe txuri beltzak erakartzen ninduela, baina normalean egin izan dizkidaten enkargoetan beti baldintza izaten zen koloretan izatea eta denborarekin joan naiz kolorea ere hobeto dominatzen. Eta esango nuke orain, inkluso baditu dela nire pixka bat ohiko kolore batzuk edo identifikagarria direnak. Eta orain gustora sentitzen ez kolorearekin. Baina komikien munduan, Will Eisnerrek uste esaten zuela, txuribeltzarekin narratzen duzu eta kolorearekin liluratzen duzu. Orduan, txuribeltzak nahikoa behar luke. Kolorea sartzekotan izan dadila nire iritziz, narrazioan ere zeo zer raportatuko badu. Eta, sormen handiko lan badaukazu, nahiz eta beste gauza gestioak ere egin berko diren, horiek ere, ze badirudi hemen sortzailea bizi dela bakarrik sortzez, eta hori ez da horrela. Eta sormena gelditzen zenean, edo ez dagoenean sormenik, edo zaudenean egun bat horrela, edo zer egiten duzu, badaukazu trukurik, edo alako, edo zertan inspiratzen zea, edo badaukazu tokiren bat ez da zure, Normalean, hain izaten dira tarte laburrak lanak aurrera ateratzekoak ez diozula zure buruari permititzen ere ikaragarrizko sormena izatea. Normalean da, gai hau, nire estiloarekin, nire tonoarekin, eta honi buruz, hau eta hau ateatzen zait. Ez dira 10.000 aukera egoten, batzutan bai, bizpahiru aukera bururatzen zaizkizu, eta aukeratzen duzu ez da, baina ez da, lehenago esan dizuen bezala naiz egoten horrela, noiz bururatuko zerbait. Ariketa bat izaten da, iaia ekuazio bat bezala. Bakarregan, sortzaile bakoitza baduela ekuazio hori askatzeko bere modua. Ez dago erantzun bakarra, baina da, ariketa bada, ez da inbeste horrelako inspirazio divino bat. Egunerokoan ene sentitzen hain sortzaile. Gehiago da,
Egile, bai, ez da jardun horregotea. Bai, orduan, ez zait askotan gertatzen ideiarik gabe gelditzea, beti dago, esan dizuen bezala, interneten sartu, bestena begiratu, edo agian lanzarren batetik tira, edo modu asko daude. Ados. Eta, bueno, zuk esan duzu zure estiloa topatu duzula, ezta? Bai, pixko bat esango. Hau beti mugimenduan dagoen zerbait, ez da? Gaur egungo Josebaren, eta hemendik 10 urtekoaren, orain dela 10 urtekoak ez dute zer ikusirik, edo badauka hor, bide bat eukiko du, noski? Beti egongo da muina berdin bat, ez? Baina, hala ere nik esan nuke, nik topatu nuela pixko bat nire ahotsa marrazten, eta hortikan evoluzionatu dudala. Saiatzen naiz, nire estilo hori identifikagarria izaten, naiz eta moldatu enkargu bakoitzak eskatzen didanera, ezta? Gero eta garrantzia gehiago ematen diot horri, nire marrazki bat ikusten dutenean, esan alizatea, bira, Jose Bizkik egin du. Naiz eta, batzutan nahizu, joaten zara beste bide batetikan, eta varidadean duzu, ezta? Baina, hala ere, espero dut hemendik 10 urtera, nire marrazkiak pixka bat beste itxura bat izatea, bestela zeharo aspertuta egongo naiz, gauza bera marrazteaz denbora guztian. Eta hori, oin esan duzu, hemendik 10 urterako bete nahiko zenueken amets bat, zein da? Espero dut 10 urte baina lehenago izatea, baina amets bat daukada, amets bat, nahi bada nire komikiak beste hizkuntzetara itzulita ikustea. Hori nahiko nuke, frantsesera, inglesera eta horrela, hori izango zen poza handia. Eta hasi berri batentzako gomendioa bai edo bai emango zeniokeena? Hasi berri batentzako, hasteko komiki asko irakurtzea, komikitaz ari balen bagara, komiki asko irakurtzea, eta bere ahotsa bilatzen saiatzea. Bai trazoan eta bai tonoan, zer nahi duen kontatu. Ez da bakarrikan nola marraztu, baizik eta zer marraztu. Eta esango nuke hori dela bidea. Benetan bide profesional bat egiteko bilatu behar duzu zure ahotsa. Denbora pasatzaigu, ze azkar pasatzen den, horrela da, gustora gaudenean behintzat. Mila esker gurekin egoteagatik. Zuei, plazer bat. Eta zorteon, ikusiko gara. Eskerrik asko. Aio. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.